Kaixo guztioi, bideo honetan, konpromiso profesional arloa landuko dugu. Hain zuzen, antolamendu mailako komunikazio gaitasun digitala. Horretarako, estilo arauak gaia landuko dugularik bideo honetan. Hurrengo aurkibidea jarraituko dugu. Hasteko, konpromiso profesional arloaren testuingurua aipatuko dugularik. Irakasleontzat komunikazioa ezinbestekoa da. Bai irakasle artekoa, zein ikasleekin eta hirugarrengoekin. Gaur egun, horretarako teknologi digitalak erabiltzen ditugu gehien bat. Hori dela eta, atal honetan antolamendu mailako komunikazioa landuko dugu. Kokatze aldera, landuko dugun antolamendu mailako komunikazioa, konpromiso profesionalaren arloa osatzen duten gaitasun digitaletako bat da. Hurrengo bideo batetan landuko dugun lankidetza profesionala gaitasun digitalarekin elkar lotuta dagoena. Hauen zeharkako elementuak, baliabide teknologi digitalak eta irakaskuntza prozesua izango direlarik. Goazen gaitasun digitalean sakontzera. Horretarako gai ezberdinak landuko ditugu. Bata, estilo arauak. Eta bestea, modu sinkronoa da sinkronoa. Bideo honetan estilo arauak gaia landuko dugu. Horretarako netiketa ardatzat hartuko dugularik. Zer sentitzen duzue idatzi hau irakurtzean? Ondo aldago? Ados alzaudete? Baliteke pertsona askok aurreko paragrafoan arazorik sumatu ez izana. Beste batzue berriz, ortografia edo euskaltzaindiaren arauen aurka doala pentsatuko duzue. Nola konpondu edo bideratu egoera hauek? Teknologi digitalak erabiltzeko protokoloak ezarriz. Hau da, arau multzo bat definituz. Aurre definituz hobeto esan da. Besteak beste, ikaskuntza plataforma, posta elektronikoa, foroak eta sare sozialak erabiltzerakoan jarraitu beharreteko etiketa jarraibideak ezarriz. Zer egin dezakegu irakasleok teknologi digitalak erabiltzean hobetzeko edo bermatzeko? Lehenbizi, argi izan zer diren estilo arauak. Interneten dugun portaera adibidez. Bestalde, argi izan behar dugu antolamendu mailako komunikazioari buruz hitz egiten dugunean, zein komunikazioari buruz hitz egiten dugun. Irakasle, bideo deientzako oinarrizko portaerak, posta elektroniko bidezko komunikazioa erabiltzen dugunean. Guzti honetan, netiketa arauak lagun gaitzakete. Definizioz, netiketa zaindu beharreko arau multzoa da. Interneteko eztabaidetan eta bereziki posta elektroniko erabiltzearekoan zaindu beharrekoa. Netiket, frantseseko hitzetik dator, eta net, sare eta etiketa hitzak batzetik sortzen da. Edozein modutan, naiz eta hainbat sistematan arauak ezarri ziren, ohorezko arauak dira. Alegia, arau hausleak ez du zigorrik jasotzen. Mahai gaineratu ditzaigun ingurune digitaletarako hurrengo oinarrizko 10 portaera arau hauek. Lehenengoa, deno gara gizakiak. Kontuan izan, bestaldean sentimenduak dituen pertsona bat dagoela. Tratazazu zuk tratatu izan nahi duzun moduan. Bigarrena, bizitza errealean bezala portatu. Besteen iritzia errespetatu. Adeitsua izan. Eta arauak eta legeak errespetatu behar dira. Hirugarrena, komunikazioa kokatu. Ezin gara modu eta ohitura desberdinak dituzten mundu osoko jendearekin modu berberean komunikatu. Laugarrena, idatzi modu egokian. Erabili idazketa eta gramatika egokia. Mezuak argiak eta koherenteak izan behar dira. Bosgarrena, eskaini laguntza alduzunean. Gogoratu pertsonekin interakzioan aritzea egokitu zaigula. Batzuk digitalki gehiago gaituak eta besteak gutxiago direlarik. Lehenago edo gerago guztio behar izango baitugu laguntza. Seigarrena, errespetatu beste pertsona batzuen denbora eta banda zabalera. Ziurtatu bidaltzen duzuna garrantzitsua dela. Besteen denborak balio bat du eta. Ez bidali eskatu gabeko mezurik. Denbora galtzeaz gain leku hartzen dutelako. Zazpigarrena, errespetatu besteen pribatutasuna. Ez argitaratu beste pertsona batzuen informazio pertsonala haien baimenik gabe. Zortzigarrena, salatu portara desegokiak. Aplikazioek gehiegizko portara desegokiak salatzeko eskaintzen dituzten aukeren bidez adibidez. Aukera horiek arduraz erabili behar dira. Ezin da salatu gure iritziaren eta lehentasunekin bat ez datorrena. Bederatzigarrena, eztabaida kontrolatzen lagundu. Komunikatu behar duzuna ziur zaudenean soilik komunikatu. Egoera gogaikarrien aurrean ez erantzun modu oldarkorrean. 10. Barkatu besteen akatsak. Gogoratu denoko oker gaitezkeela lehenago edo gerago. Ez epaitu inor. Bukatzeko, bideo honekin, gaitasun digital hau ikaskuntza ereduan nola eta non landu aipatuko dugu.
Aipatu bezala, aurre definitutako arauak direnez, erronketan, zero pausuan, taldeen eraketan edota taldeak berriz martxan jartzeko momentuan, lantzeko gaia dira estilo arauak. Hori dela eta, komunikaziorako netiketa arau batzuk definitzeko edo aukeratzeko eskar genezake ikaslei. Zer esanik ez, guk ere gai hau aurretik landuta izan behar dugula, beraiei laguntzeko. Horretarako, lanketa egin aurretik, estilo arauei buruzko irizpideak edo politikak ikastetxean nonbait jasota dauden edo ez aztertu beharko dugu. Azkenik, ezin genezake ahaztu ikastetxearen eraldaketa digital planean jasotako irizpideak jarraitu behar ditugula. Eskerrik asko eta hurrengo bideora arte.